Non, hasiera emango diogu 2025ko azken osoko bilkurari, abenduko osoko bilkurari. Ebazpen zatia, parte resolutoria, lehenengo punta, 2025ko azaroaren 27ko eta abenduaren 4ko osoko bilkuren bideoakten onespena, hala badagokio. Aprobación, si procede, de las videoactas de las sesiones plenarias del 27 de noviembre y 4 de diciembre de 2025. Inork ez badu ezer esateko, boskatu, egingo dugu. Ez dugu boskatzen, bale. Onartu txat ematen da. Inor ez duzen esan behar, ez da? Onartu txat ematen da. Bigarren puntua, 7.3.1.2025 espedientea, ogasun eta barne regimeneko informazio batzordearen irizpena, fiskalizazio eza eta eragozpena, presero. Expediente 7331-2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, omisión de fiscalización y reparo, presero. Alberto Ealo, ogasun zinegotziak emango ditu azalpenak. Eskerrik asko Edurne, egunon guztioi. Precero Espainia S.A. enpresak 2025ko urriko lehen 14 egunetan egindako lanei dagozkien fakturen gastua onartzea guztira 21.000 eta €1.27 zenbatekoan. Eta kontrahartzaileak egindako eragozpenak kentzea. Enpresa esleipendun berriarekin UTRSU Galdako egindako kontratua irailaren 16an sinatu zen eta urriaren 15etik aurrera zerbitzua ematen hasi dira. Preserok zerbitzu horrengatik egindako azken faktura irregularra izan da. Segurazki faltan botako doguz. Eskerrik asko. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu. Bigarren txandarik ez bada behar, bozketara pasatuko gara. Bozkatuko dugu, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak bai, Usansolo Herria bai, PSE abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu bai, hortaz proposamena onartzen da. Hirugarren puntura pasatuko gara, 7.9.6.2025 espedientea, ogasun eta barne regimeneko informazio batzordearen irizpena. LPZ aldatzea, 2 erretiro partziali lotutako 2 txanda kontratu formalizatzeko 2 lanpostu sortzeko. Expediente 7963-2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, modificación de la RPT para la creación de 2 puestos destinados a formalizar 2 contratos relevo vinculados a 2 jubilaciones parciales. Eguzkine Gezuraga, Giza Baliabidetako zinegotziak azalpenak emango ditu. Bai, egunon. Bai, Yolanda, lanpostuen zerrendaren aldaketa partziala proposatzen dugu gaur, lanpostu 2 sortzeko errelebo kontratu 2 egin izateko eta azalduko dutzuet segaitik egin behar dugun hau. Gaur urte bete, hain justu, 11/2024 errege lege dekretua aprobatu zuen Espainiako gobernuak erretiro pentsioaren eta lanaren bateragarritasuna hobetzekoa. Bertan, jubilazio partziala eta errelebo kontratua egiteko prozeduran berrikuntzak ezarri ziren. Dekretu berriaren arabera, erretiro partziala eskatzen duen langilea ordezkatuko duen errelebista finkoa izan behar da hasieratik. Gauzak horrela, administrazio publikoetan hautaketa prozesua egin beharko da errelebistak kontratatzeko. Araudi berria administrazioan nola aplikatu argitzeko funtzio publikoko estatu idazkariak irizpide orientatzaileak argitaratu zituen ebazpen bidez. Bertan aipatzen da, erreposizio tasa espezifikoa eskatu behar dela funtzio publikoko ministeritzan eta baita nola eskatu beharko den, eta oniritzia jasondoren hautaketa prozesua egin beharko dela berdintasun, merezimendu eta gaitasun printzipioak errespetatuta. Hautaketa prozesu bat abiatzeko noski lanpostu hutsik behar dira. Eta kasu honetan erretiro partziala ari garenez ez dago lanpostu hutsik oraindik. Beraz, bikoiztu egin behar dira hautaketa prozesuaren ondorioz kontratatuko den errelebista kokatzeko.
Erretiro partziala behin betekoa denan lanpostua amortizatu egingo litzateke eta hasierako egoerara bueltatuko litzateke. Galdakako udalearen kasura etorrita, langile bik eskatu dute 2025ean erretiro partziala. Zehazki Euskaltegiko irakasle batek eta lan eta zerbitzuetako brigadako langile batek. Erretiro partzialerako baldintzak betetzen dituztenez, erreposizio tasa espezifikoa eskatu genuen eta onartu digute. Prozesuarekin aurrera egiteko, lanpostuen zerrendan lanpostuak sortu behar ditugu, ondoren hautaketa prozesuari ekiteko. Beraz eta laburbilduz, erretiro partzialak ordezkatuko dituzten errelebistak kontratatu ahal izateko, lehenbizi lanpostuak sortu behar ditugu lanpostuen zerrendan eta hori da gure proposamena gaurko udalbatzan. Eskerrik asko. Eskerrik asko Eguzkine, eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ, Euskal Herria Bildu. Bai. Oso laburre. Esan dut, araudi aldaketa honek zalantzarik gabe zailtasunak ekarri dizkigula errelebo kontratuaren kudeaketan. Eta aitortu behar dut hasieran nahiko blokeatuta geratu ginela, ez bakarrik hemen eta ez bakarrik gu, orokorra izan da, zalantzak eta ziurgabetasuna zelako nagusi. Baina aurrera egitea erabaki genuen eta horretarako ministeritzak emandako irizpidea korposorpo betetzea. Eta bidearekin diogunean konturatu gara korapilatsua dela eta neketsua kudeak eta asko handiago askatzen duelako, baina ez da ezinezkoa. Eta ez dugu ahaztu behar, honen guztiaren atzean udal langile bi daudela, urte luzez herriarentzat lanean jardun ostean, erretiro partzial hartzeko baldintza guztiak betetzen dituztenak. Ezin dugu albo batera begiratu eta euren eskubidea ukatu, zalantzak ditugulako edo neketsua delako. Gure ardura da, zalantzak argitzea, araudi berria ondo barneratzea, langileen eskaerei erantzun ahal izateko. Eta horretan ari gara eta arituko gara etorkizunen ere. Eta bukatzeko aprobetxatu nahi dut, giza baliabideetako arloko langileen lana, korapilatxo izan delako dana bideratzea, eta lan itzela egin deuri eta hemendik nire eskertza eurei. Eskerrik asko. Eskerrik asko Eguzkine, bigarren txanda auzoak, UH, Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu, ez, nahiko ez. Orduan bozketara pasatuko gara. Bozkatuko dugu, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak bai, Usansolo Herria bai, PSE abstentzioa, EAJ bai, EH Bildu bai, beraz proposamena onartzen da. Ebazpen zatia bukatuta, bigarren atala udalbatzak kudeaketaren kontrola eta jarraipena egitea. Control y seguimiento de la gestión por el Pleno. Laugarren puntua, 2025ko azaroaren 19tik abenduaren 15 arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen kontu ematea. Dar cuenta de los decretos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictados desde el 19 de noviembre hasta el 15 de diciembre de 2025. Bosgarren puntua, galderak eta eskaerak, ruegos y preguntas. Ez badago ezer. Ez dago ezer. Orduan bukatutzat emango dugu urteko azken osoko bilkura hau, eta berezia izanik, orain atxeden aldia dator, eta danoi opa dizuegu, familian, lagun artean, ondo pasatzea egun hauek, eta urtarrian indar berrituta etortzea, eta urte hona izan dadila denontzat. Beste barik.